no. Potolo gaizeraten zera nire instituzio batzuk itxintxe biskaten. Arroxa koloreko hori zein da? Zinik esan du untza. Mira, horrein. Esan untza. Zein zena du horrek? Zein zena du horrek? Karnela? Ah, eskine, eskine, eskine. Ez moreta. Moreta edo gailupa euskeraz. Zer dauka gailupa? Nik. Habe, jarri, eta jarriko jo bizena hor. Gailupa. Mira, bai, ikusteko beto, bai. Habe, antza duka, mira, mira. Ea. Hori. Antza bat dauka horrekin? Bai, bai. Antza bat dauka horrekin? A ver, urrungoa bere eskubitan dagoena, deitzen diote, bai, hori da? A ver, hori duzu izena, bai? Erika Karnaba. Ana, ana. Ta urrungoa bertzenek azmatzen zein da urrungoa, a ver. Etxe pixket atzelatu, eh? Etxe pixket atzelatu, gara ikuste zue, etxe pixket. Eta, zein da urrungoa? Ez, ez, txiki txiki hori zein da? Berde eta gainetik dauzka bat azpeta, zein otea beste? Zein da hori? Tareina oso hori, zer egon da tareina, lasai, lasai. Eta azkeneko beldurti marroi kolore hori zein otea azkeneko hori? Zein da azkena? Marroia. Marroia. Eta txotxo, txotxo, azkiteuna. Txotxo? Txoka. Txoka. Txoka eta txonta. Bale. Bale, bal gelditu da izenik gabe, ez, bi. Eta izuek atzeako, txorien dutzei eta atzeako. Txonta. Txonta, txonta ez dugu lortu. Baina txera atzera pixkana, atzera. Baina, kanaioak eta horiek, tarinak, kardagoak eta horiek, dira famili berdinekoak. Eta batzuta jartzen baditugu kaiolan, nahaztu iten dira, umeak iten dira usta elkarrekin. Orduan, nahiko nuke, ese galdera batekin, a ver, nola hartu ditugun? Oso galdera hona, a ver, etorri galuntzaileak, etorri. Bueno, zertarako jarri dut hemen, hau ez saltze alde zuen zela aldareran. Saltze zuen, erramua. Erramua, eta zer dauzka, osto gutxi edo osto pila? Osto pila. Osto pila, zertu, zertu. Azkatu, azkatu. Eta, txori bat etorriko balitzonea, erraiz jarriko ditzakeen, adar baten genean? Zati dena dira ostoak eta hemen jartzen bada osto baten genean, gero ingo ditzake, bai? Bai. Bueno, orduan, hau eragitzen da asko txori hauek harrapatzeko. Habira, trukutxo bat, a ber, kalinkoa zer izak, kalinkoa. Baina pareta, eta kalinkoa, zuen. Gero, hau pixkatu gertzen duzu horrela, eta gero, bareta batena. Hau da, bareta bat. Makitxo bat. Eta bikea edo pegamentoa jartzezen horrela bueltan, eta gero hemen horrela. Hori bat, uste? Gero galdera, tingo txuzniketa. Ara beste bat, jarri, beste kanuto bat jarriko da hemen. Eta ber, nola jartzen dugu beste bareta bat. Bai, horrela. Uste? Hala, hemen beste bat, ahere karri, beste bat. Hoxe. Hala beste bat. Orduan, xori bat bali badator, gero intesian kaiola horiek, jartzezien egin inguruan azpian, eta estaltzezien dena belarrez. Bai? Eta jutezien dago gordetzera. Eta gordeta zinazu, zuaiz baten artean, atze baten honu batxe, eta horiek kantari ezten die lagune deika. Zaten izan bat, esan bat dira, paseko txori kantaria dira, oain, neguan, hotza nola iten du, niparraldean etortzen dira, denak egan toki bero eta go, honea, bero behin iten du tokira. Eta etortzen dianean, hau deitu iten diote, ahi ez, txonta ditzio, txin, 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 ui, lagun batzu. Etortzen dira, eta nahi dute gendutu honen gainean, ezin dute, baina ikusten dute, abira ze toki hona aterrizatzeko. Eta hori nola pegamentoa daukan, honen gainean, gerritzen dira, eta pegatzen dira.
pena ematen diate, baina batzuk handik hartzen dituzte gehien bat, ba, kanaiokin eta nazteko, gehiaren, gero, ez dizu kontatu, baina haiek, gero txori haiek, ez dituzte, ezin dituzte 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 ditu